Batzuetan, lan eremua itxuraz ordenan egon arren, begiratu batean detektatzeko zailak diren desantolaketa arazoak egon daitezke. Eta arazo horiek sistematika bat falta delako dira, hau da, ez dagoelako antolaketaren, ordenaren eta garbitasunaren irizpideak eta estandarrak hitzartu eta ezartzeko sistematikarik. Lan eremua baldintza horietan mantendu eta etengabe hobetzeko. Bost eseak edozein lan ingurunetan antolaketa, ordena eta garbitasuna sistematizatzeko metodologia bata. Era horretan, hobekuntzak lortuko dira produktibitatean, mantenimenduan, segurtasunean eta irudian, eta taldean lan egin eta erabakiak hartzeko ahalmena eta pertsonen autonomia areagotuko dira. Euskalitek online tresna bat garatu du. Enpresei 5S metodologia ezartzen laguntzeko modu eraginkor eta zehatz batean, urratsez urrats gidatuta. Eta metodoa urrunetik ezartzen denez, lortzen da joan etorririk egin behar ez izatea, prestakuntza kostuak txikiagoak izatea, eta taldekide bakoitzak prestakuntza bere martxan eta nahi duenean egin ahal izatea. Tresna baliagarria da pertsonak prestatzeko eta sentsibilizatzeko, baita haratago joateko ere ezarpen proiektu batekin. Tresnak 3 urrats proposatzen ditu ese bakoitza ezartzeko. Parte hartzean oinarritutako bilera baten bidez, tresnak berak gidatuta, taldea trebatuko da kontzeptuak barneratu eta fase bakoitzeko zereginak ezagutitzaten. Hasteko, lan eremu bakoitzera joan eta gaur egungo egoera, arazoak eta hobetzeko beharrak identifikatu eta ze ekintza gauzatu behar diren erabakiko da. Jarraian, arduradunak eta epeak ezarri eta ekintzak gauzatuko dira plangintzaren arabera. Gauzapen fasearen ondoren, gauzatutako ekintzen aurreko eta ondorengo argazkiak eta informazioa analizatu, hitzartutako arauak eta estandarrak idatzi eta adierazleak eta hobetzeko helburuak ezarriko ditu taldeak. Tresnak, prestakuntza materiala eta bideoak ditu, baita hainbat inprimaki eta pantaila ere, metodoa ezartzeko faseetan barrena gidatzeko. Bestalde, jada metodologia ezarri duten enpresetako jardunbide aurreratuen eta soluzioen bilduma bat ere badu. Tresnaren bidez, Euskalitek jarraipena egingo du eta harremanetan mantenduko da etengabe, zalantzak argitu eta babesa eman ahal izateko prozesu osoan zehar. Tresna digital honen bidez, azkeneko 20 urteetan lortutako esperientzia eskuragarri jartzen du Euskalitek. 5Sek ezarri dituzten 100 enpresei babesa emateko. Esperientzia hori guztia zure enpresaren zerbitzura jarri nahi baduzu, produktibitatea areagotu eta lan eremua hobetzeko e-learning 5S da zure metodoa. Informazio gehiago gure webgunean.